jakinen zen gaur antzion festa egun handia dela, Pasko astelena izuzen ere, eguraldia dela medio ezin bertan festa hori egin, burutu, nahiko genuken bezala, eta horregatik, onuntza etorri gara, eta ez dugu, leku txarra aukeratu, izan ere, hemen behintzat momentu zaterpean, eta giro honean aurkitzen gara eta gaurko jaialdiari hasiera emateko pronto hemen dituzue aurrez aurre gaurko lau protagonistak Jose Ugarte Buru, arratsaldeon Jose. Este chamarrein dio Javierre aurkezpena honek gehiago merezi dota. Elorrea Eurgainan gaur ere gurekin, urte askotan bezala. Bera da benean, zertxe, naranja jarrita, Xabi Zaldua. Eutxe goiari, Xabi. Azpeititik etorri da naiz kolari gaztea, hogeta bat urte baino ez, gorakat. Xabi Larrañaga. Arratxalde... Minitu bat eta iru segundu momentu honetan, minitu eta erdi di azpitik hiliko dira. Egon liteke bakaila hor. Javier Ocho. Bota du Jose, bota du Javierre. Eta aldea baino ez. Izan, Benture, Xabi. Bota du Javier Reglerea, bota du, 2 minutu eta segundu bat bota du Javier Reglerea, 2 minutu eta 2 segunduan, Xabi Berea, beraz, berdinean dira. Bederatik segundu botatea, bigarren egurru honetan, horreikoa gazten alde. Eta Xabier botatu berea, bost berro eta magoz, zei azpiti. Botatu berea Javierrek, zei minutu eta segundu batek demorarekin, beraz, zei segunduren aldea. Eta aparteko alderi, behar dinio di jose. Bota du erea. Segundura ekarri dute alde. Gazteak eta esan liteke gainean direla. Azken egurrean dira gazteak ere. Amagos minutu erdi, saio hasi zenetik. Amaseiko tartea jotzen gezun, baina hanpotik esatea errexegi da. Ez dira, oso aparte biniko. Eta, bestan behar. Bazazki minitu horreitxe betetzear eta horretik alanean. Javier eta Jose lana bukatzeko ez da asko falta. Eta bera izan izango da. Astelen pasko ontako. Sari hau txe bertan, amazazki minitu eta amalau segundu. Eta
Ez ez, baikoan kontu ondo batea den, Javier. Berruta mesortzi eta berruta malau. Bitartean debukatu dute, gazteak, amazazpi, berrogei. Alkarri bosteko amanez. Eta, bi bikotek, biak alabiak, lan polikia ginez, behaz. Azkeneko txalau elau eskolari entzat. Eta zuien eskerrak gurekin izateagatik. Gogoratu.